Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Diskurtso zabalduenean eta edabide gehienetan krisi ekologikoak erantzun individualistak behar ditu. Birziklatu, erosi poltsa bererabilgarri bat, erosi kotxe hibrido bat. Aldiz, mugimendu ekologistek eta erakunde ekologistek diote arazoa soziala da eta arazo ekosozialek erantzun ekosozialak behar dituzte. Gaur mugimendu ekologistaz ariko gara. Errege Bardea, basamortu itxurako paisaia harrigarria. Errege Bardea izeneko eremuan basamortu itxurako lur biluziak, ezeguneak, pinu Alepoko baso bat eta nekazaritza alorrak aurkituko ditugu. 42.000 hektarea baino gehiago ditu, leku bitxia benetan. 45 kilometro iparraldetik hegoaldera eta 24 kilometro mendebaldetik ekialdera. Lur zabalau ardibideek eta bestelako abelbideek zeharkatzen dute. Beraz, horrek erran nahi du, haziendak garrantzi handia izan duela mendez mende. Eta gaurkoan erran bezala, Josu Larrinaga soziologoarekin edo ekosoziologoarekin gaude, mila esker gurean egoteagatik. Bueno, hain zuzen ere gaur ekologismoaz, mugimendu ekologistaz, pixkat historiaz eta olako gauz eta gaietaz arituko gara. Eta lehenik eta behin, Josu, galderatxo bat, ola, zertzela da batean, zein da ekologismoaren historia, nola hasi zen, zeren honen historia nahiko, bueno, laburra edo motza da, ezta? Bai, bueno, esan dezakegu 60. hamarkadan sortzen dela ekologismoa, badaude horrekariak, mugimendu romantikoan, incluso mugimendu nazian, nolabait, kontserbazionistak, inbat Ameriketan, eta inbat lekutan ez da, baina 60. hamarkadan batez be, energia nuklearraren arriskuekin kezkatuta eta sortzen da ekologismoa oso lotuta antimilitarismoarekin. Garai horretan agertu ziren mugimendu berria, bueno, feminismoaren bigarren nabarmenak. Mugimendu zarroiek, 20. mendeko edo eta 19. mendeko mugimendu horiek badira gehiago betiko mezu erlijiotsuen egokitze laiko bat, baina beti promesa egiten dute zera batena, zeozer gertatuko da egun baten eta dana konponduko da hortik aurrera, ezta? Ekologismoa eta feminismoa eta antimilitarismoa esaten dute zeozer txarto dago gure zibilizazionetan eta gauzak errotik aldatu behar ditugu eta gauzak aldatuko dira danon artean, komunitatean, asmatzen baldin badugu, baina ez dute halako mezu salbatzaile bat saltzen. Ez dakit, agian gehiegikeria da, baina pixket ahistorikoagoak dira, igual bertzeak sozialismoa eta ez, historiaren errelatoan ez, txertatzen dira, eta hauek gehiago erran ez, bueno, gure jendarte badago arazoa. Hori da, hori da. Eta nola baita hori, ba, zibilizazio bide honetan okertu egin gara, eta hori zakat apokaliptikoa eta alako mezu negatiboak, baina gero zehozer egin badu ekologismoan zera ibilbide honetan izan da arrazoia duk. Arrazoia duk. Behin irakurtzen nuen, ala ere Josu, 50 urte hauetan, ez, ekologismoaren ibilbidean, ekologismoak bi gauza gertatu zaizkiola. Batetik, erabateko arrazoia zuela, eta bertzetik porrota izan duela. Hau da, frakasatu duela. Frakasatu du mugimendu bezala ekologismoak? Hombre, hartzen badugu adibidez aldaketa klimatikoa eta esaten badugu asmatu du ekologismoa
aldaketa klimatikoa gelditzen? Ba, ez du asmatu eta segurazki ja beranduegi da, nolabait aldaketa klimatikoaren ondorio txarrenak ekiditeko, ezta? Baina gizarte mugimenduek batez be kultura aldatzen dute. Aldaketa kulturalaren motorea dira, baina aldaketa kulturala oso geldoa da, aldaketa biologikoa baino eskosaz azkarragoa da, baina gure bizi esperantzarako geldoa da. Orduan, ba, hori ekologismoak kultura aldatu du, aldatzen ari da eta aldatuko du, eta zentzu horretan esan dezakegu gaur egun ekologismoaren mezua ere oso onartuta dago eta zer remedio, ezta? Berez 50 urte termino historikoetan zadeus. Ez da deus, hori da, eta hortik daude nolabait zera eredu asko, aztarna asko, fenomeno asko demostratzen dutenak aldaketa kultural hori gertatzen ari dela eta ematen ari dela, baina hori goizegi da, segurazki goizegi izango da gure bizitzaren esperantzan jakiteko ia benetan lortu den hori ala ez. Eta gero ekologismoak ere ba, lortu ditu gauza askotan, ba, proiektu txikitzaileak gelditu eta desagerrarazi eta frenatu eta beste batzutan galdu egin du noski, baina bueno, hori da gizarte mugimenduen ezaugarri bat, ez da? Gizarte mugimenduan protagonistak direnak eta batez be protagonista goitiarrak direnak inoiz ez dira gustora gelditzen lortutakoarekin, beti esaten dute hau ez da nik amesten duena edo ez nik aldarrikatzen duena edo borrokatzen duena, baina zeo zer lortu da eta horrengoek hortik aurrera segitu behar dute aurrekoek zera botatako hasien bidean, ez da? Baina hori beti da nahiko gazigozoa balantzea egiterakoan, komplikatua da. Hau da, igual garaipen txiki batzuk bai, erabatekoa ezin da erran, hori seguro, eta edozen kasutan goizegi da, ez? Hori da, hori da, eta pizkanaka diskurso ekologista badoa arrotzen eta badoa nolabait gero eta persona gehiagoren gana heltzen. Orain munduko edozein lekutan proiektu txikitzaile bat edo proiektu erasotzaile bat dagoenean komunitatea batzen da lokala, tokian tokikoaren defensan eta orduan mugimendu ekologistaren arrazoiak eta argudioak eta erabiltzen ditu. Zentzu horretan hori batez be gaurkoa eta geroa borrokatzeko tresna, tresna dialogikoa, tresna zera ideologikoa bebait nolabait importantea da, ezta, eta zentzu horretan pues, esan aldugu ondo doala ekologismoa, nahiz eta gero hori eguneroko bizitzan eta ba, kontu triste asko dago, ezta. Eta baina, tokatu bueno, zitzaion tempusa ere oso motza da, ez? 1972 erraten bazuten Limits of Growth hori, ez? Txostenekoek 100 urte badirela más o menos hau gelditzeko, karo hori termino historikoetan, bueno, ez da deus, ez? Mugimendu osu bat sortzeko eta paradigma, jendarte paradigma oso bat aldatzeko, bueno, hori da, bai, vamos. Bai, hori oso tempuz laburra da. Eta gainera kontutan hartu behar da, zenolako garaia tokatu zaion ekologismori 60. Hamarkadan sortzen da, baina 80. Hamarkadatik gaurre alde batetik dator nolabait erregai fosilen merketze izugarria, horrek ekartzen du kriston konsumismoa gizarte guztietara, eta horren nolabait isla ideologikoa da neoliberalismoaren erabateko ez dakit, victoria publikoa nolabait esateko, orduan guzti horren kontra borrokatu behar izan du ekologismoak, askotan oso mezu deserosoa egiten, ez da? Danok gara, danok izan gaitezke konsumista eta danok gara konsumista modu batean, eta orduan, bueno, ba, garai horretan, egia da, garai horretan tokatzen zela nolabait aldaketa klimatikoarena, frenatzearena, abizu egin zuen ekologismoak, hartu zuen lekukoa zientziak, baina zientziaren prozesuak ere geldoak dira, eta zer esanik ez gero hori komunikatu behar da politikaren mundura eta ekonomiaren mundura, eta horretan ba, bueno, ba, oso hori oso zera abagune komplikatuan gertatu da, eta pues, orain gauden atakan gaude hori dela eta, baina beraz, bueno, aipatzen duzu, Josu, izan duen zailtasun nagusietako bat, da, justo sortu justo gehiago, claro, bai, historiako puntu konsumisteran gauden, claro, momentuan. Eh? Albiste txarren mesularia izan da nolabait ekologismoa, eta hortik datorki hori, ba, fama txar hori edo ba, hori ba, goreroak, apokaliptikoak, eta hori ba, gizakiok
bueno, gure sistema kognitiboetan badaukagu mekanismo bat oso argia dela disonantzia kognitiboaren reduzitzeko claro. mekanismo da. Bi mezu jasotzen badugu, bata favoregarria bada eta bestea komplikatu egiten ba digu bizitza hartzen dugu. Ekonomia mentala hori da. Eta orduan ba bueno, hori gertatu zaio ekologismoari, ezta? Hobe zen hilarte kontsumitu eta hilarte kontsumitzen bizi izan gara. Azkena markada hauetan. Josu, horretaz gain, ez dakit mugimendu bezala ekologismoak ze bertze zailtasun izaten aldituen, zeren niri iruditzen zait, bueno, mugimendu egin batean komplikatua dela, ez? Adibidez, bueno, feminismoaren kasuan ez dakite, txaia edo politika gintzen antagonista erraten dena, aise ikusten da eta personifikatzen da, ez, gizon matxistak, bueno, bisibilizazio lan bat egon da, baina bueno, ikusten da argiago, baina, klaro, aldaketa klimatikoan, hori da, kontu bat abstraktoagoa, ez duzu ikusten zehazki nor dagoen atzean, eta horrek zailtasunak ekartzen dizkio mugimendu bezala, ez? Gauza hori, nahiko efimero, abstraktua, gaseosoa. Bai, hori da, etxaiak horretan etxaiak gu gara. Etxaiak gara. Ba gara etxaiak, ez da, egia da nolabait egin daitekela ariketa hori, eta zatea nolabait kapitalismoa, azelerazioa, azken hamarkadagoetan gertatu dena, horre sortu dira problemak, aldaketa klimatikoarenak, erregai fosilen agorpenarena, eta bar, ez da. Baina, pues hori, kapitalismoaren beste aldea, alde nolabait amablea da, hain zuzen ere, konsumismoa, eta esan bezala, ba, konsumistak dano gara, ez da. Feminismoak ere baditu problema batzuk adibidez, ba, nolabait alako agente abstrakto bat ipini behar duen, hiperpatriarkadoa edo patriarkado hetero, ez dakizer, ba, bueno, hor, ere, abstrakzio maila horretan... Egiturak seinalatzen dituzunean hori beti da pixket. Da. Ez da zerbait inmediatoa. Bai, hori da. Horregatik ere, feminismoa hobeto jaten zaio, kontu konkretuetan, lorpen txikiak lortzen, ezta. Eta ekologismoare, ba hori, lorpen txiki asko egin du, badaude milaka proiektu alternatibo Euskal Herrian bertan nekazaritzan, bizitzeko eran, produzitzeko eran, badaude milaka plataforma ere proiektu txikitzaileren kontra daudenak, baina askotan ere hori oso difusoa da, eta askotan milaka proiektu txikitzaile ere ba, gelditu dira, arostegia, nire herriko arrobiaren proiektua, milaka gauza daude, ez da. Bueno, Lemoiz kontukora pilatxoago da, baina leku askotan eta neurri askotan gelditu dira proiektuak, eta bestela ba, asko txartuago dugu inatek, claro, ez da. Hori da, nik uste da interesantere pentsatzea, claro, porroten kasuan ez da bakarrik vale, aldaketa klimatikoa ez dugu gelditu, baina, claro, kontu hau oraindik ere larriagoa eta okerragoa izaten antzen, eta hori ere pentsatu behar da, osea, orain gaudena, baina okerrago claro. ere egoten alginen. Claro, pensa dezagun adibidez, ba, Euskal Herrian mendi guztiak pinuz josita egongo balira, ganaderitza guztia izango balira makroetxaldeak, eta ez, badaude beste ereduak, eta kosta lain kosta, baina aurrera ateratzen direnak, eta nolabait erakusten dutenak bestelako mundu bat posible dela oraindik, eta hori, ba, komunitatean eta elkar kolaborazioan eta horrela konpondu daitekela. Josu, ez dakit, aipatu dugu, bueno, horre gontzen lehenengo piste bat edo olatu bat, 70. hamarkadan, 2018an Greta Thunbergekin, Fridays for Future, bueno, hor badirudi hasi zela berriz mugitzen asuntoa, gero ere alderdi berde, ekartu dute indar gehiago. Ez dakit, hitz egin dezakegu bigarren olatu ekologista batetaz? Badirudi baietz, agian goizegi da hori pentsatzeko, baina bestela, ba, beste remediorik ez dago, egoera segurazki okertuko da asko urrengo urte hamarkadatan, eta sortu beharko dira alako erantzunak, sortzen ari dira, gazteen aldetik, eta hori pozgarria da, baina ere bizi gara gero eta Europa mentza, gero eta zarrago den gizarte batean, horre ekologismoak bai dauka kriston kontraesana populazioaren auzia, ez da? Populazioaren tamainaz mundu mailan pentsatzen dugunean, deno daukagu argi, moteldu behar dela populazioaren hazkundea, baina tokian toki pentsatzen dugunean, jo, ja gauza komplikatu egiten dira, eta hor nolabait, kontraesan hori ere ekologismoak gainditu behar du, baina oso komplikatua da. Gai polemiko izan da ekologismoaren barruen. Hori da, askotan ere hor marxismoaren eraginagatik mespresatu da kontu hori, baina gaur egun argi eta garbi gelditzen da horri aurre egin behar zaiola, ez dauka inolako zentsurik nire ustez gaur egun adibidez jaiokuntza ez da, baina dira mezuak ere
deserosoak direnak, norbaitek bota behar ditu, eta zan behar du hori ezin dela egin, baina hori ere, jende askoren bizimodu erosoaren kontra doa, eta orduan, komplikatua da, baina horri ere aurre egin beharko zaio, ez da? Eta hori, ba, gero kontua da ere, mendebaldean batez be Europan, ekologismo sortzen danean, gazteria ere agertzen da kategoria politiko moduan, aldaketaren kategoria politikoa, baina garai horretan, baby boom garaian geuden, eta gazteak asko ziren, asko ginen, kalean geuden, eta zehoz ez egin behar genuen, gaur egun kontrakoa gertatzen da. Gazte horiek orain ja... Zarra gara, eta orain asko gara bebai, eta ohitu gara ere erosokerian, ez da? Claro. Baina horregatik ere, bueno, alde batetik gazteak agertzea borroka honetan pozgarria da, ze eurei tokatuko zaie nik uste gertatzen ari dela, eta ikusiko dela horren emaitza urrengo hamarkadatan. Josu, pixka eta Euskal Herrian lur hartzen, nola ikusten duzu panorama ekologista, bueno, Euskal Herrian orokorrean, ez dakit, adibidez Ezkerraren baitan badu presentzia, ez dakit, ze toki ikusten diozu? Euskal Herrian tokian tokiko berezitasunekin ere, baina Euskal Herrian nazionalismoa da hegemonikoa, nolabait ideologia moduan, eta nazionalismoa modernista da, eta beraz prometeikoa da, garapen zalea da, eta askotan ekologismo Euskal Herrian oso lotuta egon da nazionalismoarekin, ezkerreko nazionalismoarekin batez be, baina beti bizi izan du ere kontraesan hori, ez da, askotan prozeso nazionala eta kolokan baldin badago, beti prozeso nazionalaren alde eta ekologismoa bigarren mailako kontua da. Gero ekologismo, barkatu, nazionalismo, ezkerreko nazionalismoan, marxismoan eta bat, ere ekologismo askotan jorratzen da gai sektorial moduan. Eta ez da horrela, zentrala da, gure zibilizazioaren kritika da, eta gure zibilizazioaren porrotaren adierazlea da, eta hori esaten du ekologismoak, eta horregatik zentrala da, ez da. Baina nolabait, ba, galga horiekin garatu da euskal ekologismoa. Oso potente izan da garai batzuetan, eta berriz esan, nire ustez ere, nazionalismoak nolabaiteko lurrarekiko atxekimendua dakarrelako, errezago izango da, martza hori barreskuratzea urrengo urteotan, ez da, badago... Bi borroka horiek edo hildo horiek uztartzen alko dira, ez? Hor badago Bruno Latour, filosofo, soziologo denetariko frantza, batek berak esaten du nolabait hor populismoaren jokoan jausten da, baina berak esaten du nolabait bi identitate handi egongo direla hemendik aurrera, bata da lurtarrena, lurrean bizi garen ona, eta lurra izeneko espazio ontzian bizi direnak, da globalistak, bai. Mundu osoan mugitu nahi dutenak, eta negoziak egin dituztenak, aurrera segitu dutenak, hori da, garapenarekin, eta gero ba, lurrera atxikita gauden, hori da. Eta orduan, hor ere, nolabait, nazionalismoa edo lurrarekiko edo tokian tokiko atxekimendua. Josu, bueno, baditu saio andana bat, idatziak ere bai, segitzeko bere iritzia, bakarrik azkeneko galdera bat egingo dizut, hor bakizu kazetari pixet polemika gustatzen zaigula, Euskal Herrian edo ego Euskal Herrian, mugimendu ekologista berri bat behar da? Bai, behar da leku guztietan, baina Euskal Herrian segurazki inun baino gehiago edo inun beste edonun bezala, batez be gure instituzioetan eta bai Nafarrokoetan, bai Euskadikoetan eta bai, Ipar Euskal Herrian bai, oso politikari atrofiatuak ditugu, betiko diskurso neoliberalean eroso sentitzen direnak, jokoz kanpo daudera bat, baina behar da mugimendu bat instituzioei ere interpelatu egingo diena, nola bait eskatuko duena zera bat, zera, norabide aldaketa bat, ziaboga bat, eta hori oso importantea izango da urrengo markadetan, eta importantea ere izango da komunitatea sortu, tokian tokiko resistentziak, tokian tokiko proiektuak, eta guzti hori ere nolabait ikusgarriago izateko, eta behar da segurazki Euskal Herria mailako mugimendu ekologista potente bat. Erramezala, ba, ekologismoari segurazki baduen zentralidade hori aitortzeko, ez? Hori da. Badela garaia. Hori zen. Bueno, hortzen Josu Larrinaga soziologoa, ekosoziologoa, antropologoa, bueno, segurazki adjektibo haundiz jartzen altzaizkio,
gurean gaurkoan, ba, saio motz honetan, mil esker hori dizu gurean egoteagatik. Ez horregatik, mil esker zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.